bikotea bisitatzera gontzara. Barruan da bera, baina denbora luzerako omen du. Eta berarekin egon ondoren, berak egindako galdera batekin zoaz etxera bueltaka. Eta berak galdetu dizu, ea aur bat izango ote dugun. Hori da bera galdetu dizuna. Bi adin mugako eta gure labanek biao. Galdera hori espero nuen, ta beldurra nion klaro. Hau sartu zera zu botatzen ta, ni ikaratuta nago, zu zeldan bertan eta ni berriz, mila legua arago, zuk dugu deitzen diozu baina, gua zatituta dago, gua zatituta dago. Ilusioa izan liteke, kartzelaren zirrikitu, eta zu ere zure ametxetan, urruna zera abitu. Ala diozu, ta zergatik ez, zertan ez aurdun gelditu, nere beldurra erabakiak ere bi alderdi ditu, hirurak batu egingo gaitu, edo hirurak zauritu, edo hirurak zauritu. Kanpoan baldin bazeunde ere, zaila litzatekelako, hemen barruan zaudelarik zu, sortzen zaizkit duda asko. Zer da zuretzat, zer da neretzat, zer litzake aurrantzako, erabakia ez da erreza, pentsatu egin beharko, ia erantzun batek hartzen dudan urrengo bisitarako, urrengo